Bueno, arratsaldeon, hasiko gea, nahiko puntual hasiko gaine, ez gaiongo oihartzunen bezala, ordura orden bat zai, bezik eta etorri zaztena puntual, merezi zutelako ez, hastia. Bueno, arratsaldeon emantzakeo, gaur gure helburua da, helburu garrantzitsu batekin eta proiektu garrantzitsu batekin heldu gea. Nahi duguna da oihartzunek azkeneko urte desentetan estrukturalki dituen gabezi batzuri irtenbidea emateko proiektu zehaz batekin gatoz, proposamen zehaz batekin gatoz. Bada urte bete hasi ginela herritarrakin eta eragile desberdinekin konpartitzen pixkat kezka hauek eta behar hauek identifikatu ditugu. Eta naiz eta aspalditikan mailan gainen dauden eta irtenbideik ez dugu lortu ematea, kontestu desberdinagatikan, momentu honetan badaude baldintza batzuk, ikusten ditugu baldintzak badaudela, holoko proiektu batetaz hitz egiteko eta erabakia hartzeko, ez? Prozesu bat egin dugu osatzeko aurre proiektu bat, gaur hemen aurkezten duguna da aurre proiektu bat, horrek eskatuko du geho ejekuzio proiektu bat egitea, baina gu proposamen zehatzakin heldu geha eta aurre proiektu jakin bat egin heldu geha. Aurkezpen honetan saiatuko geha azaltzen zek eman digun, ze arrazoiek ditugun proiektu hau egiteko. Ez dela proiektu bat aukeratu dezakeguna bai ala ez, da proiektu bat benetako beharrai erantzuten nio nahi, oihartzunentzako oso garrantzitsua den proiektu bat da, eta azalduko ditugu arrazoia horiek, baita ere azalduko dugu zergatik kokatzen dugun lekuan, dena badakizuten bezala hizketan egea landetxeko eremu horretan, mendiburu 14 eraikin horretan, zergatik betetzen dituen gure ustez baldintza horiek, eta azkenean esplikatuko dugu prozesu honen ibilbidea nola dagoen. Hau da, orain arte egin duguna gaur aurkeztuko dugu, eta gaurtik aurrera prozesu honek erekitzen da bai herritarrei eta bai eragile guztiei nahi dutena ekarpenak egin, nahi ditunak alegazioak egin. Orduan, aurkezpena pixkat gidoi horrekin joango da. Denak kontestun jartzeko prestatu genuen, noan dela aste pare bat, bideotxo bat azalduaz, honen berri emanez, eta igual hasiko ga bideoi ikusi ez. Zerbitzuan hitzeko udal ekipamendu berria. Zertik eta zertako. Euskera. Euskalgintza bateratuta, indarrak batuko liake. Udaleko euskera zerbitzua, UEMA, Txurtxur Euskaltzaleon Bilgunia, Intxisua Eka eta Oihartzun Irratia. Oihartzun Irratiak estudio egokia izan dezan. Erretiratuk. Gazte izanak erretiratun elkartian, irisgarritasun neurriak bermatzeko. Erretiratuk ekintzakiteko eremu egokia izan zaten. Tailerrak, bilerak. Kultura. Kultur ekitaldiak iteko espazio egokilik ezto. Kultura eragileen aspaldiko eskaera da areto duin bat izatia herrian. Udal zerbitzuak. Gizarte zerbitzuak gainezka dozte, espazio berra dugu zerbitzu ona manalizateko. Ferminen eustuta, gizarte zerbitzuak ara mutu izango genituzke. Pleno aretua gainezka do, ekitaldi asko itendia, eta oitako askontzako ez da toki egokilena. Landetxe plaza. Plazak arazu konpontzeko, isuriak, filtrazioak, bizilaunan bizikalitatea hobetzeko. Landetxe plazai bizitza mateko. Non? Mendiburu 14 eraikinaren eremua, alegia, gaur egun gazte izanak erretiratun elkartia don inguruan. Zertikor? Herrian erdikunian. Don STB plazatik gertu. Aparkaleku publikotatik eta garraio publikotatik gertu. Landetxe plazakin harremana sortzeko. Gaur egungo eraikina teknikoki hondamendi izendatu dutelako. Arau subsidiariuk ekipamendurako izendatutako eremua delako. Aurkezpen publikoa, uztailak 12, 7, udaletxeko areto nagusian.
Bueno, proiektu hau zergatik, ez? Lehenengo galdera egiten duguna, o lehenengo galdera ulertu behar duguna, ez? Diot ulertu behar duguna, zeren azkenin diagnostiko batetik gatoz, behar batzutatik gatoz, eta behar horiek hor daude, ez? Bada urte desente identifikatuta daudela batzuk, baina irten bideik ez bazaio ematen arazuk beri hortan jarraitzen dute, ez? Udal zerbitzuetako espazio falta, zer esan nahi du honek? Udaletxia txiki gelditzen nahi zaigu, bai, arlo desberdinetan espazio falta nabaria dugu. Langile berrientzako bulegu osatzeko, sail bakotxak berden bezala antolatzeko, herritarrai atentzio duin bat emateko, denetako dako gabezia eta betiro gabiltza improvisazio maila desentikin. Orduan, arazua geota larriago bihurtzen nahi da udaletxian. Batez ere, ongizateko saila daukagu lehenengo plantan, esate bateko, oso murriztut, espazio murriztun, eta horrek bai atentzio herritarrai asko mermatzen du. Estrukturazio berri bat behar du udalak eta bere zerbitzuak, hoi da azkenean garbi dagona maila gainean arazo larri bat bezala, ez? Erretiratuen ingurun zer esan, ez? Urte askotan erretiratuek ere egoitza duina santzagun, o gutxinez irisgarritasun neurri batzuk, o irisgarritasun baldintzak betetzen zuzten egoitzik ez dute izan. Pentsatu behar dugu, Oiartzunen 2000 jubilatu daudela, kolektibo bat oso garrantzitsua dela, eta nik uste dut gainea guztiakin eragile garrantzitsu bat bihurtuko dela, jubilatun kolektibo guztia, eta horreire espazio bat ematia, beraien ekintzak aurrera emateko, beraien aktibitate guztiak sortzeko, beharrezkoa dugu Oiartzunen. Eta momentu honetan daukagunak arazo asko ditu, irisgarritasun aldetikan ezinezkoa da, eta horreire irtenbide bat eman behar diogu, ez? Eta zer zan, kultura aretua edo kultura ekitaldi egiteko lekua, ez? Hau urte asko diot, zeren aspalditikan kultura eragilik aipatzen dute, eskatzen duten gauza da, eta guk gehonek ikusten duguna. Pleno aretua da momentu honetan Oiartzungo kulturgune bakarra esan dezagun, ekitaldiak egiteko. Oso txukuna da pleno aretua eta bere xarma guztiakin, noski, baina gabezia hondilekin, bai jende kopurun ingurun eta bai teknikoki ere hor dago arazua, ez? Orduan, horrek ere irtenbide bat behar du eta herriak behar du, ez? 3 elementu garrantzitsu dira eta 3 elementu guretzat eta uste dut herritar gehienentzako elementu estrategikuk bat dira baita ere. Hau da, udal zerbitzu batzuk duinak eta berbezela emateko kultur eragilik espazio bat izan dezaten eta jubilatuk ere beren egoitza bat izatea, nik uste dut denak konpartitzen dugun helburua dela, ez? Eta guk horretan, arazo horiek eta beharra horiek maila gainean jarrita, lanketa egin duguna da, azkenin proposamen zehaz batetan oinarritu, ez? Orduan, gaurko aurkezpenin ikusiko dugu zein den gure proposamena. Zergatik nik uste dut garbi daudela, behar dugu antolaketa berri bat herrian, herriak beharrezkoa du, holoko proiektu baten beharra dauka, eta zergatik landetxen, ez? Gurengo galdera, hau da, proiektun beharra badago, diagnostikoatua do, identifikatua do, eta irtenbide bat bilatu behar dugu, eta gure proposamena da landetxeko eremun egitea, eta landetxeko eremun zergatikan, ez? Aukera gehiago izan posible dute, egin dira bere garaien azterketa batzuk, eta horren ingurun pixka bat egiteko ze aukera daude momentu honetan, eta ze baldintzakin dien azaltzeko, Andoni udal arkitektuki hitz emango diot, behar azaltzeko, orain arte, bai azkeneko guztiotan egin den lanketak azaltzeko kokapenan ingurun. Esan behar dugu proiektu honek ere hobetzen jola landetxeko eremuri, mailagan ditugun arazo hori konponbide ematen jola, da, udal zerbitzuak udaletik hurbil daude, jubilatuak beraiek horren nahi dute, bai?
eta aretu ere delitzen da nahiko kaskuan edo plazakin harreman zuzen bat egin, ez? Andoenik esplikatuko dugu pixka bat ze aukerak aztertu din, bai orain eta bai ondela urte bat zure, ez? Arratsaldean, hemengo imaginaretan ikusten dugu bezala, kolore gorriz adierazten dira azken 25 urteetan Elizalde auzoan landu diren kokapen ezberdinak maila honetako kultura ekipamenduak ezartzen. 80ko hamarkadan Tolarieta azaltzen da, ezkerraldera eta eskuinaldera azaltzen den Oliarrearri izan ziren landutako eremuak. Urte haietan, eredu berdintxoa iratzen duen zioten, bi kasuetan 800 ikusletik gorako aretoetan pentsatzen ari zen, proiektuak irakurrita beti herri mailatik gorako ekipamendu batetan pentsatzen ari zen, Euskal Herri mailako antzoki eskola, dantza eskola eta eredu hori. Biak geratu ziren garatu gabe, aurre proiektu bezala marraztu ziren, baina ez zuen aurrera egin. Oliarrearrekoak gaur egun arazo asko urtuko dituzke Alduntiko errepide zinguratua dagoelako. Bere espazioak gaur egun aparkaleku erabilera duen espazioari erantzuten dio. Imaginatu dezakezue zein den aportazio gunea eta inguruko aparkaleku espazioa mugatua da. Eta baldintza oso zehatzak errepideak sortzen dizkionak eta oinezko loturak zailak. Bestea Tolarietakoa zen, Tolarietakoak azalera oso handiko implantazio bat zeukan, eta ez du bat egiten azken urte hauetan bertan proposatzen diren garapen residenzialekin eta ikostola ingurun egin den aurreskola eta eskemarekin. Orduan, bi horiek ereduz eta dituzten baldintzengatik alde batera utzi ziren aurreneko azterketetan. Ondoren, landu zen 2007 urtean Ibargain Parkeko proposamena. Erdialdean, Ibargain Parkeak bizitzarik ez duela eta planteatzen telefonikako eraikinaren behegilearik eratuta parkean barura sartzen zen eraikuntza. Kaso hortan aforroa ere 207 pertsona hartzen zituen areto bazan, aurrekontu handikoa eta pegaldetik momentu honetan zabalpenerako edo bere urteetan garapenerako baldintza handiak dutko dituzkenak eta gero karga deskargatakota baldintza oso baldintzatua dagoela, ez? Kale hortan. 2009, 2013, plan orokorreko prozesu horretan beste 3 kokapen aztertu ziren Elizalde 6 eremua ditzen zaiona, Rafael Pikalean etxeen atzekaldean geratzen dena, Urkabe baitako lursaia eta Mendiguru 14 Iraneako enplazamentu. Elizalde 6 hori buruz aipatu gaur egungo errepidea harrapatuko lukela erdi-erditik, orduan eremu hortan proposatzen den etxebizitza garapenaren plan parziala eta dagokion urbanizazioak eta egin beharko liake orube hori eskuratzeko. Ikusten zen, urteetan asko luzatu zitean zerbait zela eta deskartatu egiten zen. Urkabe baitan, udalaren jabetza den finka bada, 1950ko eraikuntza residenzial bat daukagu bertan, areagiz egindakoa eta itxura politikoa, baina dituen metro karratuekin eraikuntzabeak ez du aukerarik ematen bertan bere hortan hartzeko horrelako aretorik. Orduan proposatzen zen, eraikuntzaren lorategian, hau nazaltzen den mantxa gorria, eraikuntza bat sartzea. Arazoak batetik, konjunto horretan lorategiak garrantzia handia duela, etxe hortan etxeak ezain beste balio du lorategiak, eta horrelako eraikuntza bat sartzeak lorategiak gazora jarriko luke, eta bestetik oinezko loturen zailtasuna. Aldundiko errepidea daukagu, ez dugu rotondarik atari horretan, eta oso zaila dago oinezko lotura garbi bat egitea, eta espazio seguru bat egitea. Horiekin batera egianea aztertzen genuen, Mendiguru kalea amalo. Hor, Josep aipatu ditun bezala ikusten genuen, 90ko hamarkadan egindako 60 babes ofizialeko etxe bizitzen promozio horretan sortutako plaza gogor horrek arazo batzuk bazituela. Plaza bezala bizitza falta bat, aparkaleku publiko bat azpian, transizio zona bazan, baina espazio gogor bat, gerrara batzuekin, irisartasun aldetik eta baldintza handiak zituena,
eta egon ikusten genuen ekipamendu eta zerbitzuko horrelako pieza bat sartuta plaza hori bizitza bat emateko aukera genuela, eta gaur egun plaza Mendiburu kalea eta Landetxe plazan artean dagoen maila hori lotura egin dezakela eraikuntza honekin. Bestetik atzekaldera ikusten genion iparralde torbidearekin eta oso lotura ona, eta aparkalekuak ere bertan edukitzea zerbitzu aldetik. Kaso guztietan, aztertu ditugun 6 hauetan, markatu dira aparkalekuak eta markatzen dira hezkuntza ekipamendu nagusiak ere, eskola publikoa eta ikastola. Nobatean diraziz, iaia aukera guztietan kokapenak interesgarriak zirela. Urkalbaitakoa izan daiteke urtixo geratzen dena, baina gainontzeko guztietan erantzuten zitzaion aparkalekuen gartutasunari eta ekipamenduen gartutasunari. Baina momentu honetan ulertzen dugu eta horrela jaso zen plan orokorrean 2013 plan orokorra idaztenari ginela aurrera bidearekin batera egindako partaidetza prozesuak herriko kultureragile ezberdinekin egiainea konsideratu zen, Mendiburu 14 konsideratu zen enplazamendu egokiena ez. Zake zabantzarik edo geratu da nima da, komentu ez. Bueno, azkenian nola iritsi gara, ez? Proposamen honetara, ez? Esan dugun bezala, zergatiak hor daude, zergatila horiek estrategikoak dira guretzako, hau da, guk landu nahi txugu eta gure ikuspegitikan bai gizarte zerbitzuk, bai kultura eta gazte izanak estrategiko dira gure herrientzako. Horrekin abiatu genuen oan dela urtebete kontraste fase bat egin genuen eragile eta herritar batzukin, lehen esan duten bezala, eta azken hilabetetan prozesu hori pixkat azeleratu egin dugu, ez? Bulego tekniko bate enkargu eman genion, beraiek egin dute aurre proiektu hau. Aurre proiektu egiteko bai eragile desberdinekin bildu dira eta beraien ekarpena jaso dituzte proposamena honetan txertatzeko. Eta orduan proiektua bea nola den eta azalpenak emateko hemen dakagu Roman, Astazaldi bulego teknikokoa, eta beak esplikatuko digu pixkat proiektun xehetasunak. Atxaldeon, guk Jesusek esan duen bezala bulego teknikotik gatoz, guk bere egunean, bai Jesusek eta bai Andonik egin duen sarrerorekin aipatu ziguten beraien hausnarketa guztitik pixka bat hasi ginen. Orduan lehenengo hausnarketa horrek eta pixka bat Andonik esan duenaren harira kokapen erabakitakoan guk lehenengo gauzain genuena pixka kokapen hori aztertu eta pixka gure iritzia helarazi dudalari, ez? Eta berez, Andonik esan duen bezala, tokia nahiko, komplejua da, ez? Komplejua, alde batetik transizio gune bat daolako, eta sartu nahi den elemento ere, bere metroak baditulako eta bere volumena sortzen dulako, eta gune horretan pixka bat herriko elemento nagusiak ere ikusi ditzazkegu, ez? Pixka bat elizaren aurrealde hori, eta bai Mendiburu kale horrek nola adierazten duen, antzinako etxe multzo tipikoa, Oiartzuneko pixkal lehena eta geratzen da nua, ez? Eta tokiak bazun konplejotasun hori, eta pixkat konplejotasun horretatik hasi ginen eraikinaren pixkat diseinua egiten, ez? Hori alde batetik, bestalde batetik, Andonik esan duen bezala ere, Landetxeko etxeak ditugu, Landetxeko etxeak eta Landetxeko plaza, ez? Pixka bat badirudi, 80. hamarkadan egin zenetik, plaza berak ez duela topatu pixkat bere bidea edo bere funtzio zehatza, ez? Eta pixka bat bi elementu horiek lotuta eta eraikina, orubea, bien arten egonda pixka bat ikusten genuen aukera oso nahi izan zitekela pixka bat bi elementu horiek uztartzeko eta pixka gure erronka izan zen, konplejidade hori kudeatuz, hor zeuden baldintza horiek hobetzea, ez? Oain pixka bat plano batzuk eratxuko ditugu eta alaginduko geha saltzen eta pixka bat lehena izan daiteke volumenaren zea, ez? Gaur eguneko marrazkia goian daukeguna ikusten dugu egianea eraikina edo ditzen deuna, hor badaukabeak plazatxo bat, balaustrada batekin inguruan, gaur egun eraikin berriak pixka bat alineazio hori hartuko luke, ez? Gaur egun badago arrapala bat pikabeak aletik zadatorrenak korreosea igotzeko eta arrapal hori mantendu ingo litzake, ez?
hemen ikusten punteroa funtzionatuko. Bueno, hori izango litzake pixkat eraikinaren alineazioa, ez? Eta pixka bat gaur egungo eraikina baino luzeagoa izango litzakena, eta pixka bat beko argazkian ikusi daiteke hartzen duen volumen hori, ez? Azken finean, planteatzen ziren beharrak nahikotxo ziren, metroak dira, eta metroiek ere, volumen bat eskatzen dute, eta horrein pixka bat azalduko dizuegu prozesua, ez nola ahalegindu gehan hor kokapen horretan eraikinak ahalik eta apaltasun edo ahalik eta intzidentzia gutxien eukitzea zeuden elemento nagusi horiekin, ez? Orduan, pixka bat oain horren oain ikusiko ditugu pixkat plantak, Xabi esplikatu ditunak. Txaldean, horratzian baituzue panel guztiak, eta pixkat azaltzea zein izan da formalizazio prozesuan hartu dako erabakiak, eta haien zergaitia, ez? Baina, ikus dezazuen, berez eraikina bi volumen desberdinetan banatzen da, beko volumena aretoa izango lizatekena, eta goiko volumena gazte izanak eta euskera saia lotuko litukena, ez? Eta azkenean, bi volumen horiek modu desberdin batean tratatu dira, ez? Atzeko zehan eta bueltatzen baldin bagea, ikustezu ez, azpian aretoak kokatzea, oain azalduko pixkatoinan nola funtzionatzeu, eta aretoak funtzionatzeu, gaur egungo arresiaren jarraipen bezala, ez? Zokal horrek, jarraitasun hori bermatzeu. Eta goiko elementua bilakatzen da elementu asko zareinago baten, pasanteago baten, elementu berria Landetxe plaza izango litzatekena eta atzeko multzo historikoa, eliza eta egungo eraikuntzak nolabait lotzen dituen. Labur azalduko dugu. Hau izango litzateke aretoaren oina edo distribuzioa, guztira 240 eserleku izango lituzke, eta prozesuan zehar bildutako eragile desberdinekin kontrastatu ostean, sortu dugun eszena hainbat ekitaldi biltzeko gaitasuna izango luke. Punteroa ez dabil, baina ikustezue aurrekaldean harrera espazio nagusi bat izango lukela, eta sarrera nagusi izango litzateke Korreoseko aurreko plazatikan, ez? Piskat eremu nahiko egokia iruditzen zaigun, harrera bezala funtzionatzeko. Eta, haren inguruan, sortzen dira pixkat espazio auxiliarrak. Hau izango litzateke oin planta nagusia, eraikin guztiarena, baino eraikinak oroar eta batik bat aretoak badu malgutasun puntu bat. Serleku errektratiak erabiltzen ditugu, beraz horrek emango liguke malgutasun bat, ez? Formatu ezberdineko ikuskizunak bertan emateko. Hau izango litzateke nagusia, ez, eserlekuekin, baino egongo litzateke beste aukera bat eserleku guztiak bai modu partzialean edo osotasunean erretiratu eta kontzertu formatu batean funtzionatzeko, ez? Kasu honetan, kokapenak ematen digu aukera sarrera beste leku batetik albidetzeko, eta kasu honetan, kontzertu formatuan sarrera izango litzateke hemen azpikaldetik, ez? Pixkat gaur egongo ramparen deskansiotik. Hemen hau izango litzateke kontzertu formatua eta bekaldeko solairua, eta ikus daiteke nola haren inguruan ebai espazio auxiliarrak txertatzeia, ala nola, aldagelak, ensaiogelak edo bestelako biltegia. Eta goiko volumena izango litzatekela askoz izaera pasanteagoa, irekiagoa izango lukena, pixkat Landetxe plaza, eremu berria eta atzekaldeko kasko historikoa lotuko lituzkena, edo behintzat nahi hori adieraziko lukena. Ikusten zuen bezala ardatza guztiz kontrakoa da eta saiatzen da bi elementu horiek lotzen. Oroar sartu gabe detaile askotik. Gehien bat bi hau izango litzateke gazte izanen oina eta bi elementu nagusitan banatzen da. Batetik elementu pribatua, eskubialdean egongo litzatekena, pixkat gazte izanen egoitza izango litzatekena, eta bestetik ezkerraldeko elementu publikoa, taberna izango litzatekena. Hau guztiz, atontzen da, inguruko terraza handiarekin, pixkat Landetxera emango lukena. Eta azkenik, goiko elementua izango litzateke pixkat euskalgintzaren munduan dudako eragile guztiak edo txertatuko lituzkena. Bertan,
ere bai, eskema berdina mantentzen da, berriz ere 5 modulo nagusi, erdiko elementuaren zentralidadea nabarmentzen da, pixkat 2 elementua loteko lituzkena, ezkerraldean elementu publikoa, euskaltegia litzatekena, eta eskubialdean UEMA, Udaleko Euskara Saila, irratia eta lako bulegoak izango lituzkena. Bueno, lehen aipatu bezala hori, ez? Nolabait eraikinak bere barneatu behar ditu, pixkat aipatu ditugun eta nozisak aipatu ditun zea guztik, ez? Ikusi dugu nolabait solairu bakoitzean behar horiei nola erantzuten zaien eta pixkat sortzen dugun eraikina, ez? Alde batetik ere, pentsa erabilera bakoitzak bere funtzionalidade partikularra daukala, baina eraikinak ere badaukala bere sinergiak edo sortzeko aukerak, ez? Bai euskalgintza mundutik, bai Gasteizanak azpikaldean areto 240 eserlekuko areto hori eukitzea ere egunerokotasunean badauka aukera anitzak ematen dizkie erabilera izan dezan, ez? Eta pixka bat ere lehenokoaren arira, ez? Kokagunearen arira, ez? Holako landetxeko eta mendiburukaleko gune horrek nola daukan lotura, ez? Aldezarrarekin, San Esteban plazarekin eta erdigune guztierekin pixkat horrek bermatuko luke pixkat esaten dena errealitatea soziala, ez? Nolabait erabilera potentea izatea, eguneroko erabilerak izatea eta jendea naturaltasunez hurbiltzea ekipamendu honetara, ez? Hori izango litzakela pixka bat lortu nahi den hori, ez? Eta gero bestaldetik horrengo planoan estalitariatu zaigu, baina pixka bat proiektuak edo horrelako volumen bat horren gune konplejoan sartzea sortu ditzazken zalantzak pixka bat alegintzen gea esplikatzen bi plano hauetan, ez? Alde batetik bekaldean ikusten dugu landetxe plazatik eukiko nuken bisuala edo, ez? Nolabait eraikinak berak aitortu nahi izan du atzekaldean edo bere atzekalde horretan, estena horretan badaudela nolabait jerarkia handiko elemento batzuk, ez? Lehen aipatu duguna, ez? Eliza alde batetik eta beste alde batetik mendiburukaleko trama urbanoa edo, ez? Orduan eraikina behin arresia osatutakoan eta Xabierrek aipatu duen bezala elementori alik eta gehien murrizte prozesu horretan pixka bat hasi ginen pentsatuz bi isuriko eraikin bat beharko lukela nolabait, ez? Trama urbanoan somatzen den bezala, ez? Gero bi isuri horiek nolabait gailurra ere izateari uko egin zioten nolabait atzekaldean gertatzenari pixka bat garrantzia emateko, ez? Eta elementu guzti hori pixka bat ezberdinduz arresia eta bai goiko bi elementu horiek, orkungo liakela Gasteizanak eta euskalgintza gunea pixka bat hartzen dute elemento bat bere gunean ere gogorarazten zigun, ez? Bere gunean hor egon zen dorrea, ez? Dorrea nolabait gotortzen zuena oihartzun eta pixka bere arresia eta bere azal malgorrekin ja harremanak sortzen zitunak bai arresi barrutik kanpokalde hortara, ez? Eta bestalde, mendiburukaletik ikus dezakegun altxaera horretan hor nolabait eraikina askoz ere bajuagoa da, hortik bi solairu bakarrik ikusiko genituzke, ez? Goiko elementoa bakarrik ikusiko genuke mendiburukaletik eta gure ustez hor alegin berezi bat eginda volumenak nolabait alik eta murritzen planteatzeko, ez? Eta gero eta eraikin batetara hurbildu alik eta gehien murriztea nolabait eraikin horren volumena, ez? Horren aurrean nolabait gaur egun bolatokia dagoen parkea jungo litzake eta parke horrek daukan zuaiztiek ere eraikina hemen ikusten dana baino gehiago estaliko luke eta guk usten dugu pixka bat estena urbano horretan, ez? Mendiburukoleko trama urbano horrek sortzen duen estena horretara egoki moldatuko litzakela, ez? Beti ere ikusirik eraikin berri bat dala eta eraikin ekipamendu bat dala eta badaukala bere egunerokotasuna edo bere modernidadea ere, ez? Eta azkenik pixka bat ere tresde honetan pixka bat horretara jotzen genuen, ez? Pentsatzea pixka bat landetxe plazatik eraikinak ikuspegi horretan ze presentzia aukiko luken, ez? Oraingoz, nolabait aurre proiektu honetan eraikina planteatu da, ez? Eta pixkat eragileekin indan parte hartzean bizilagunei irabizitzaien hasierako volumena eta hasierako espazio hori. Gaur eraikina planteatzen nahi gehala ere oraindik geratzen da prozesuan eta erakutsi zitzaien hasierako ideia batzu bizilagunei, gero ere landetxe parkeak
obra egiten den egunean, eraikinaren obra egiten den egunean, parkeak ere obra behar du. Orduan nolabait, parkeak ematen dituen aukerak edo parkeak diseinuatzeko ematen dituen aukerak nolabait aurrera xeago bizilagunekin ere pixka bat elkarbanatuko dira eta pixka bat ekarpena jasoko dira. Gaur pixka bat zentratzen gea eraikinean eta eraikineak plazan eta inguruan duen eragin horretan. Eta goikalden ikusi dezakezu pixka bat eraikinak ebakia nola sortzen duen, azpikaldean ikusten da aretoa, komentatu dugun bezala pixkat Korreos plaza horretatik sarrera duena eta pixkat esertokietara eta estenatokia eta gero ja Gorazio garbilago ikusten da hor Gasteizanak eta Euskalgintzak gunea izango litzakena. Bueno, pixkat ben arkitektun hizkuntzan, baina uste dut ondo azaldu dela proiektua nola den, ezaugarriakin, nolakoa den proposamen hau. Eta pixkat aurrera jarraituz, nesatuko zute batek baino gehiago, ze suposatzen du oloko proiektu batek, ez? Uste dut garrantzitsua dela irudikatzea proiektun beharra eta ze kostako digun o egin posible dugun, ez? Azkeneko galdera eta azkeneko urteetan ere pixkat baldintzatu diguna, ez? Horren inguruan esan behar, beti prudentzi maila handiakin, zeren hau ez da proiektu zehaz bat, bezik aurre proiektu bat da, eta egin din estimazioke halako dira. Ordu nahiko gehiake izketan 3.500.000 kostako litzake eraikina beha, hau da, bai beko kultur aretua jubilatun egoitza eta euskeran sail guztian kokapenako eraikin horrek 3.500, eta horrekin batein noski landetxe plaza guztiak bizi berritze bat eskatzen du, hau da, reparazio sakon bat eskatzen du, berritze sakon bat eskatzen du, eta horrek 8.000 euroko aurrekontua gutxi gora bera izango luke, ez? Honei aurre egiteko ze posibilitateetan gauden eta ze suposatzen duen idea bat egiteko, guk uste dugu baldintzak sortu posible diala holako proiektu bat ateratzeko, ez? Hau da, ikusi urte honen bukaeran ikusiko dugu 2017 zer remanentekin bukatzen dugun, 2018ko aurrekontua eta 2019ko aurrekontun zati batekin ere hortxe biliko gineke eta egingarria bintzat momentu honetan. Beti ere dirutaz hitz egiten nahi dut prudente izan, hau da aurrekontu izaten dira aurreikuspen batzuk, bete egin behar aurreikuspen horiek, lehen urtean ondo joan zen, aurtene urtia ematen du aurreikuspena betetze joango dira, eta aurren guztiak ere hildu honetan baldin badik guzti, egingarria izan posible du oloko proiektu batek, ez? Eta gero dakagu, maileko baten beharra baldin badu gure, udala momentu honetan nahiko egoera saneatua esan zagun daukagula eta badaukagu aukera hortikan ere finantzazioa lortzeko. Beti ere diot, hau dela aurre proiektu bat, bai? Eta benetako proiektuk izango dula, benetako aurrekontua zein den, baina estimazio gisa jakiteko zertan ari gian, ez? Eta, pixka bat nik uste dut azaldu dugula beharrak zeintzu diren, nik pixkat errepikatzen ez behar horietan, zeren behar horiek badaude, eta nik uste dut dena gariketa hori egin behar dugula eta hori barneratu behar dugula, ez? Behar batzu baditugu, herria Goiartzunek behar jakin batzu baditu, udalako zerbitzuak derrigorrien esaten dut, birplantatu behar dila, kokapen berria restrukturazio bat behar dutela, bai Gasteizanak eta kulturan ere behar dugula areto bat, Oiartzunek batez ere Oiartzunek merezi dulako, Oiartzunek dakan kultura eragile maila, konpromisua eta auzolana, zeren hori ere auzolana da, eta beti danik eskatu dute eta beharra ikusten dugu, areto baten beharra, nik uste dut hortikan abiatu behar dugula gure reflexioa, eta gira hortikan aurrera posibilitateetan, ez? Non kokatua dagoen, badakigu kokapenak beti izan posible dutela katazkatsuak, batzuk besti baino aixo ulerteko dituztenak, baina hor daude, ez? Hor daude, eta azkenin da ekipamentu bat Oiartzunek behar duena eta merezi duena, ez? Orduan,
pixkat, reflexio motxa honetatik non gaude momentu honetan, ez? Guk aurkezpen bat egiteko edo proposamen zehatz bat egiteko garbi ikusten genuen proposamen serio batekin etorri behar genuela, hau da, idea jakin batekin, proposatzeko herriai eta herritarrai, zeren hori egiten nahi gea, hau proposatzen nahi gea herriai eta herritarrai. Egin dugu, osatu dugu proiektua, proposamen zehaz bat osatu dugu, gaur hemen aurkezten dugu, eta gaurko aurkezpen honekin erekitzen dugu herritar guztioi parte hartzeko aukera, beraien iritzia emateko aukera, alegazio aukera, eta pixka batez ere herritarrak ere konpartitzeko proiektu hau zer suposatzen duen, ez? Proiektua honek ilusioa ez badu pizten, guretzako ere frakaso bat izango da, ez? Zeren ulertze baldin badugu beharrak non dien eta posible baldin baditugu bideratu, ni uste dut denak egin bat egin behar dugula. Nola hartu dezakezute parte, ez? Hor pixka bat pensatu duguna da, gaurtik aurrea hilan 28 arte esposaketa hor egongo da, hemen den azalpenakin, etorri posible zute berriro zuek edozein herritar banaka edo taldin edo eragile bezala, esposaketa ikusi, han izango zute alegazio horri bat, alegazioak egin naitunak alegazioak egin ditzala edo ekarpenak egin posible ditu. Hemendik 28ra udal taldekuk ere hemen egongo gea, ezin dugu egun guztia egon, baina bai ordutegi bat egin egongo gala, jarriko dugu egutegia orkatzen duen bezala, bai 12, 18an, 20an eta 26an, egoizeko 11etatik ordu bat da, eta arratsaldeko 7etatik 8 hemen egongo gea, etortzetzen nahi azalpenak emateko, o alegazioak egin nahi bat zute laguntzeko, eta aurkezpen txiki bat egin behar baldin bada berriro ere egiteko, ez? Garrantzitsua egiten zaigu herritarrak aukeri ezatia honen ingurun iritzi emateko garrantzitsua da baita ere pixkat konpartitzea diagnostiko non digatozen eta zergatikan, eta pixkat ibilbidea hori da, ez? Alegazio fasia honekin, eta alegazio fasia honetan guk ere eginalak egingo ditugu, badakigunak eremo sensiblik izan posible dituztenak, adibidez, landetxeko bizilagunakin ordezkaritza batzukin egin ditugu hirubilera aurkeztu dugu, baina ja proposamen zehatz honekin, landetxeko bizilagunakin ere egingo dugu lanketa berezi bat, bilera batea deituaz behai, azalpenak emanez eta pixka bat esplikatuz, ez? Gure egidea hori da, ez? Eta nun komediatzen zatuzten denai, ekarpenak egiteko alegazio fase honetan parte hartzeko. Alegazio fase hau pasatzen denein, etorriko da baloratzeko gunea, ez? Gu proposamen bat aurkeztuko dugu, eta ze alegazio den eta ze ekarpena egin ingo dugu gure balorazio bat, balorazio hortikan ikusiko dugu nola dagoen proiektua denak guli egiten dugun, denak ez dugu ingo, noski, badakit. Baina bai, herritarrak ere nola bizitzen duten proiektu hau, eta gandik aurrean izango litzateke ja hurrengo urratsa eman behar baldin bada, eta alegazio fasionetatik indartuta tetzea baldin bada, nahi asko gustatuko lieke indartuta tetzea fasionetatik, eta guretzako ere garrantzitsua da herriak bizitzea proiektu hau, enkargatuko genuke ja proiektu definitibo bat, ez? Benetako proiektu bat, ez? Hau azatzeko. Prozesu horrekin jarraitu hori nuke. Beti ere diot, alegazio fase baten gaude, alegazio fase hontako jarraitugu data horiek, hemen egongo gea azalpenak emateko egun horietan, goiz ez da arratsaldez, eta alegazio fase horren ondorioz ateratzen dena orduan aztertuko dugu. Eta gure aldetik pixkat aurkezpena hor bukatzen da, ez? Hau da, ustez azaldu txugu zergatikan beharra ikusten dugu proiektu honena, zergatik kokatzen dugu lekuan, nolako eraikina planteatzen dugun, eta hau da pixkat azaldu nahi genuena, ez? Nahi baldin batzute galdera mato baldin bada ere egiko dugu turnutxo bat, ez da alegazio gunea, baizik eta,
eman txugun azalpenan ingurun, nahi baldin bazute argibideen bat, o galdera baldin bazute, egin lesei.